Nik uste dut garrantzitsua dela Asteasu arrontzako, bueno, Bernardo Atxaga munduan zehar ezaguna da, Obabaren mundu magiko hori, toki guztietara hedatua dago, baina guretzat Asteasu arrontzat, Obaba bada leku fisiko bat ere, eta ordun oraingo pasea bidea o ibilbide honekin, mundu fisiko hontara dator Obaba, eta oso gustora gaude, proiektu oso ilusionantea izan da, eta jende asko erakarriko dula herrira uste denik. Bai, zoragarria izan da, benetan, Atxaga pertsona komunikatzaile oso ona da, zoragarria izan da, 2 orduz, egin dugu ibilbidea. Hasieran bai egin dugu, 9 urteko umeekin, egin du argazkia eskolakoa, gaur egungo umeekin. Bueno, oroigarri gisa nahi zuen hori gorde, zeren bera badu argazki bat Obabakoan aipatzen duena, ez? Bera 9 urte zituenean eskolakideekin bazuen, elizako eskaileretan ateatako argazkia, hori errepikatu nahi zuen, baina niretzat politagoa izango da biharkoa, bihar, bueno, larunbatez Atxaga berriro bilduko da bere eskolakide guztiekin, argazki hartu eta denak topatu ditugu, bueno, 4 pertsonaia hilda daude argazki horretan, baina beste guztiak topatu ditugu, lan izugarria izan da, zeren denak ez dira Asteasun bizi, eta, larunbatez 12etan denak bilduko dira berriro Atxagarekin, eta nik uste momentu hunkigarria eta polita izango dela. Hau sorreran gainera gu hasi ginenean pixkat lantzen ideia hau izan zen, bueno, bertako ekonomia lantzeko asmotan, turismoa o jendea, inguruko jendea Asteasuera erakartzeko, eta Obaba zan berezitasuna Asteasukoa, noski Atxagaren baimena eta laguntzarekin egin beharrekoa zen, eta erabatekoa izan dugu, berarekin lana egin dugu denbora luzean, gauzatu da, eta jende asko ekarriko dula Asteasura, ni seguru nago, merezi du eta gonbidatuko ditugu hemendikan denok bisita egitera herrira. Une ditu zoragarriak, eta hori da hasiera eta bestea da bukaera. Eta tarteko guztia izaten da, tentsioa eta kezka, baina hasiera oso polita izan zen, ja ikusi genuenean egin zitekela, eta gero bukaera, are eta politagoa kasu hontan, ze ondo bukatu da. Nik uste dut oso ondo bukatu dala, ez genuen pentsatzen da zenbat jende lagundu dun hortan harrigarria da. Batez ere 13 urte arteko gertaera guztik sekulako garrantzia dutela norberaren bizitzan, da beraz jaioterria, zentzu literalean ahaztezina da. Ahaztezina da. Nik, gauza asko ahazten ditut, baina nire haurtzaroa ez eta ahazten.